Zure gradu amaierako lana amaitu duzu. Azterketen presioa joan da. Prest zaude, eta horrelaxe sentitzen zara. Lan hori probetxua ateratzeko unea heldu da. Zure gradu amaierako lana honako ekintzetarako erabil dezakezu. Zure aitona kimika ikasi dezan, zure logela paintzeko, ikusten duzun bakoitzean zeure buruari esango diozu, zein ona zaren. Zure hilobak ondo pasa dezan, horrela, zure auzokideek ikusiko dute ingurumenarekin arduratsua zarela. Edo honetarako. Baina, pentsa, horren beste lan eta ahalegin, beste zerbaiterako baliagarriak izango ote dira? Pentsa ezazu, agian, gradu amaierako lana mundua eraldatzeko lagungarria izan daiteke.